Bueno, nik dauketen sentimenduez, nere botoa beti izan dut argi 18 urten euskenetik eta lehen autik, hoi argi neuken, baino gero ja urrungo pauso hoi, ba, sartzea pixkatez egin asuntontan, ba, egin esaten nahi bazu, bastante kurioso izan zen, dala bi urte izan zen estatu batutan boixin jaialdi bat, eta ba, bertan oso giro politxe, euskaldunek, toki guztitakok, supongo partidu guztitakok, baina, bueno, ba, juntau ginen, gu, familie jun ginen ataz gain, beste behasaingo batzokiko jende gehiago, egiko jendea, eta ezagutzen itxunak lehen autik, baina, bueno, ba, oi, me enamoraron un poco, eta giroa politxe, ba, oi, nik dauketen sentimendu horrekin batea darenak, eta sartu inintzen, beste iper.